Nafarroko torturatuen sarea elkarte moduan eratu da Berriozarren publikoki. Herrialde osoko dozenaka torturatuek parte hartu dute ekitaldian eta hainbat ordezkari instituzional, politiko, sindikal eta sozialen babesa jaso dute. Foru gobernuari torturaren inguruko ikerketa ofiziala, zientifiko eta independente egitea eskatu diote. Gaur, otsailaren 12an, Euskal Herriko torturaren aurkako egunaren bezperan, Jose Arregi torturaz erail zutela 51 urte pasa direnean, Nafarroako torturatuen elkartea aurkeztu nahi dugu Nafarroako gizartearen aurrean. Hemen bildutakoak, gure historia hurbileko une desberdinetan, tortura gure azalean jasan dugunon testigantza bizia gara. Baina baita, torturaren ondorioz, eraildako Nafarroako herritarren senideak ere. Eta elkarte bezala, eratu garela esatera gatoz. Torturatuen sarea ehuntzen hasiak garela, eta areto honetan bildutako torturatuak sare horren parte garela adierazi nahi dugu. Jakin, badakigun arren, torturaren errealitateak 1000 aurpegi, 1000 ahots isilarazi baino gehiago dituela Nafarroan. Gure herrialdean eskura ditugun datuak honela laburbil daitezke. 1000 torturatu inguru 1960tik 2014ra. 2 hildako, Mikel Zabalza eta Antonio Goñi Igoa. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak Espainiar estatua kondenatu du Igor Portu eta Martin Sarasola torturatzeagatik. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak 4 aldiz zigortu du Espainiar estatua Oiana Taun, Jon Patxi Arratibel, Xavier Beortegi eta Inigo Gonzalezen tortura salaketak ez ikertzeagatik. 2011 urtean, CPTek, Europako Torturaren Prebentziorako Komiteak egindako txostenean 3 nafarren tortura testigantzei sinesgarritasuna eman zitzaien. Gutxienez, Nafarroako 80 herrietako bizilagunek pairatu dute torturaren oinazea. Elkarte bezala abiarazi dugun lehendabiziko ekimena, Nafarroako torturatuak auzolan erraldoi batera deitzea izan da. Gure sarea zabaldu eta Nafarroan torturaren errolda ahalik eta zehatzena osatzen hasi nahi dugulako. Eta horretarako prestatutako formularioak jaso eta betetzeko iragarpena egin genuen. Badakigu hala ere, lan hori ez dugula egun batetik bestera burutuko. Izan ere, 1000 pertsona horietara iristea ez da lan erraza. Pertsona horietako asko jada ez daudelako gure artean, edota formulario hori betetzeak iraganeko min eta sufrimenduak azaleratzen dizkigulako. Baina torturaren bidegabekeria itzaletik argira atera nahi badugu, bere inpunitatearekin behingoz amaitzeko egin beharreko lana dela zinez uste dugu, eta guk bide hori jorratzeko determinazio osoa dugu. Benetan baliagarriak izan nahi dugulako Nafarroan azken 6 hamarkadetan torturak jasan dituzten pertsonentzako. Honengatik guztiagatik, Nafarroako gobernuari eskatzen diogu 1968 epearekin egin zuen bezala, 78az geroztik gaurdaino egon diren tortura kasuen ikerketa egitea. Ikerketa ofizial, zientifiko eta independente baten garapenarekin konprometitu dadila. Nafarroan, estatuko segurtasun indarrek zenbat pertsona torturatu dituzten argitzeko eta ondorioz, giza eskubideen urraketa larri horrek gure lurraldean izan dituen ondorioen egiazko argazkia lortzeko. Torturatuen aitortzarako biderik egokiena dela uste baitugu. Helburu horri ekiteko, beraz, torturatuen sarea ehuntzen lagunduko duen elkarte bezala eratzeko hautua egin dugu. Baina bide horretan, Nafar gizarte osoaren babesa ere beharko dugula badakigu. Horregatik, agerraldi honen bitartez, ekainaren 25ean, torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunaren bezperan egingo dugun mobilizazioan parte hartzera gonbidatu nahi dugu Nafarroako gizarte osoa. Egiari bidea irekitzeko unea da, bultza dezagun denok batera.
lan hori ez dela alferrik izan bada dizue, eta egun hau da horren froga, merez izan duela, hori da frogatuko duguna, torturarekin bukatzeko, torturaren aitortzeko, torturaren aro sanigarriari bukaera bat emateko. Azken hamarkadetan, herrialde honetan torturak izan duen eragina argitzeko, ikerketa ofiziala, profesionala eta independentea egitea exigitzen dugu. Espainiako gobernuak Euskal Herrian independentismoaren aurka tortura eragin izana onartu behar du. Torturatuak izan diren pertsonak errekonozimendua eta erreparazio merezi dute. Hala nola, horrelakorik inoiz gehiago ez errepikatzeko bermea. Gure kontra tortura erabili zuten eta bada garaia egin zigutena aitortzeko. Orain dela 3 urte, 1000 aulki huts jarri genituen Gazteluko plazan. 1000 aulki horiek, Nafarroan, ofizialki entzun nahi izan ez diren pertsona torturatuen lekukotasun guztiak presente edukitzea aldarrikatzen zuten. Ezkutuan jarraitzen duen errealitate mingarria. Herritar asko hurbiltu zitzaizkigun, argazkiak islatzen zuen gogortasunaz galdezka. Horrenbeste izan dira? Bai. Tamalez, 1000tik gora nafar modu basatian torturatuak izan gara gure militantzia politikoaren ondorioz. Eta oraindik orain, herrialdeko instituzio nagusiek ez dute bere eskuetan dagoena egin gertatutakoa ikertzeko. Naiz eta positiboki baloratzen ditugun azken hilabeteetan, zentzu horretan ematen ari diren pausoak. Isiltasun iruzurti honen lotxak hala ere, Nafarroako instituzioek bere egiten dituzten nazioarteko zuzenbidearen konbentzio, adierazpen eta ebazpen ugari ditu aurrez aurre. Zentzu honetan, nazio batuek honakoa diote. Tortura ezein pertsonari modu intentzionalizatuan eragiten zaion min larria edo sufrimendua da. Fisikoa edo mentala, informazioa edo konfesio bat ateratzeko eragiten dena, egin duen edo egin ahal izan duen ekimen batengatik zigortzeko. Edota pertsona hori, edo hirugarren batzuk beldurtzeko, edo edozein diskriminazio motatan oinarritutako beste edozein arrazoirengatik, beti ere, aipatu mina funtzionario publiko batek eragiten duenean. Torturaren mapa lazgarriak, iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera gurutzatzen du Nafarroa. Belaunaldi ezberdinetako emakume eta gizonek lehen eskutik ezagutu ditugu torturaren beldurra, estualdia, min fisikoa eta emozionala. Gure bizitzak betirako markatu ditu. Nafarroako torturatuen saretik, Nafarroan tortura errealitate gordina izan dela onartzea ezinbestekoa dela deritzogu. Estatuko segurtasun indarrek torturatu duen sistema bat izan dute indarrean, judikaturak onartua, instituzioek beste alde batera begiratzen zutela. Eta beste alde batera begiratzen jarraitzeak gure oinazea areagotzea besterik ez du eragiten. Torturarekin amaitzeko borrokan, ezinbestekoak dira prebentzio neurriak, baita bere aplikazio sistematikoa diseinatu, praktikara eraman edo berau ezkutatzeko saiakerak egin dituztenen erantzunkizunen onarpena ere. Baina, batez ere, bere praktikaren eta eragindako sufrimenduaren aitortza. Egia, aitortza eta erreparazioa behar dira. Horregatik, konpromiso eta erabaki politikoen garaia da. Legealdi honetatik ezin da pasa. Nafarroako instituzioek zor bat dute 1000tik gorako torturatuekin, haien senideekin, haien lagunekin. Jendarteari hurrengo belaunaldiei gertatu dena argitzea zor diegu. Hori baita tortura desagerrarazteko modurik eraginkorrena. Inork, inoiz, gehiago guk pairatu duguna jasan behar ez izateko. Cuando tuve que marchar lejos de aquí.
hacer llegar, yo te solté de 1 kilo lo que me habían hecho, sin ningún problema. Pero el testimonio aquel, apenas 5 certificados después, me parece una gran pobreza. ¿Qué voy a hacer con tanto? Eskerrik asko bihotzez hemen egoteagatik, ekitaldia hau antolatzen duzuen guztioi jakin azkenatukian eta atzen askoz gehiago baitago. Nafarroako torturatuen sareak egindako gonbidapena hartu duzuen guztioi, eskerrik asko. Salutatzen zaituztegu bihotzez benetan. Gaurkoan Berriozarreko musika eskolan gaude, bertan Mikel Sotorekin, Nafarroako torturatuen sareko bozeramailea, eta elkarrizketa bat egingo diogu. Egunon, Mikel? Egunon. Hasteko, konta iguzu, zer da sare honen bitartez lortu nahi duzuena? Bai, bat gauza, lehenengoa igual esan beharko genukena torturaren inguruan egon den impunitatearekin amaitu nahiko genuke. Azken 60 urtetan dela frankismoagatik, dela demokrazia heltzen delako, dela arrazoi edo interes politikoengatik tortura izan da herri honetan presente etengabe egon den zerbait, errealitate bat milaka pertsonei eragin diena, eta oraindik dagoela iaia ukigabe. Ez da epaiketarik egon ez denean zigorrik ez da egon, zigorrak egon direnean, indultoak egon dira, ascensoak egon ez direnean, eta hori lortu nahiko genuke lehen urrats bat delako erreparazioari begira. Tortura gauza terrible bat da, pertsonari eta gizarteari egiten diona, eta eragindako min hori sendatzen hasi beharko genuke. Eta zentzu horretan ere, pixkat errealitate hori ilunetik argira ateratzen dugunean, importantea da jakitea inori inoiz berriro gertatuko ez zaiola, ez? Nazioarteko giza eskubidei buruz edo giza eskubideen inguruan lan egiten duten talde gehienek beti 3 erreak edo aipatzen dituzte, ez? Reconocimiento, reparación eta garantía de no repetición esaten dutena. Eta gu nahiko genuke hoien inguruan lan egin. Eta horri lotuta bi kontu daukaten garrantziagatik edo lehenengoa nahiko genuke benetan gertatu danaren argazki argi bat izan dezagun, honi buruzko ikerketa behar bezalako bat egitea, publikoa eta instituzioak egindakoa, eta gero azken helburu bezala edo da, nola esan, zaila dalako gauzei buruz hitz egitea, ez da, larun bat goiz batean, geratzea guztion artean zure bizitzaren puntuain gogor bati buruz aritzeko gogorra da. Eta torturatuen sare honen printzipioetako bat da elkarren zaintzarena, ez? Bide hau egingo dugu, baina kontuz egongo gara badakigulako tortura guregan zauri handi batzuk utzi dituela. Kontatu duzu pixkat nola ikusten duzuen momentuko egoera, eta nola ikusten duzue etorkizuna? Baduzu inolako itxaropenik estatu mailan errekonozimendu ere emate izateko? Bai, gure ustez aukerak daude. Esan bezala urteak badoaz, baldintzak aldatzen dira, eta belaunaldi berriak jaiotzen dira ere, eta zaharrek iragana bestera batean ikusten dute, era garbiago batean. Eta gure ustez badauzkago aukerak gaur egun torturari buruz hitz egiteko, ez da erraza izango danik, baina halako gertakizun bati hainbeste pertsonei eragiten diena, kalkulatzen dugu 1000 pertsonen inguru izango gara Nafarroan. Zerbait hain latza eta hain larria eta teorian gizartearen zerbitzurako lan egiten duten funtzionarioek egina gorra da, eta aurrez aurre begiratu behar dio, bestela gizarte bezala ez delako oso urrun helduko. Samin hori bertan geratuko da, ez ditu gauza honak ekarriko inorentzat. Badirudi orain pandemiarekin pixka bat guztiok begira jarri garela
osasun mentalari edo eta tortura realitate oso poliedriko bat da, ez da bakarrik fisikoa da, eragiten duena pertsonengan, legedian edo eta gizartearen, ez dakit nola esan, kontzientzia orokorrean. Eta gure ustez bagaude, nafar gizartea bada behar adina heldu horri hartzeko. Eta oroitu dezagun detaile bat da, baina eta tanta txiki bat beharko genuken guzti horretan. Baina egia da, duela ez gehiegi aurrek urtean oker ez baldin banago, Espainiako presidente ordea Pablo Iglesiasik aitortu egin zuen, hemen torturatu egin dela, lehen urratz bat da, eta aukera dauzkagu beste batzuk lortzeko. Komentatu duzu, baino gehiagotan, zailtasun hori aitortzeko, eta torturaren inguruan hitz egiteko, erregistratzen, gaurko ekitaldia den helburuetako bat, jendeari deialdi bat egitea da, torturatuak izan ziren jende horiek, esateko eta erregistro bat gelditzeko. Zei zailtasun topatzen dira horrelako esperientzia bat edukizu duzunean iraganean eta berri eman behar duzunean? Tortura zerbait oso latza da. Pertsonei usten zauri sakonak eragiten dizki eta gauza batzuk harrigarriak baldin badira ere, nik esango nuke torturatu ia gehienon kasuan errepikatzen den gauzetako bat adibidez erruduntasun sentimendua da, ez? Zuk beste pertsonei buruzko salaketa batzuk egiteagatik, batzutan gezurrak direnak, beste batzuetan egiak direnak, eta jende asko dago ez duena inoiz inorekin hitz egin honi buruz. Eta horren inguruan lehen urratz bat ematea gogorra da, eta gero beste torturatuek gertatzen zaigun beste gauza bat da oso berezia. Igual dio zein den torturatua, zenbat egun den ze gertatu zaion, ez dakit igual erruduntasun sentimendu horretatik abiatzen den zerbaiten, baina ni bai, baina beste ez dakit zeini bai, ura bai torturatu egin zutela. Orduan, nik ezagutzen ditut kasuak, igual torturatu egin dituztenak ez informazioa lortzeko, baizik eta frankismoak gertatzen zen kontu bat, atxilotu eta beste gabe jipoitzen egotea. Orduan, ez dute beren burua torturatutzat, edo bere garaian hitz egin zuten, baina gaur egun bere ingurune soziala ezberdina da, ez da honela agertu nahi bere inguruaren inguruan, eta aurrean barkatu, eta zaila da horri buruz egitea. Eta gero, naiz eta kontatu eta beti kontatu izan, ez dakit nik hasieratik adibidez salatu nuen eta etengabe salatu dut, gogorra da esertzea berriro horri buruz hitz egitera, naiz eta jakin zerbait beharrezkoa dela, eta kostatzen da hori egitea. Eta adibidez, aurkitu ditugun gauzen artean, jende askoz ez genuen ezagutzen, ez genekien atxilotua izan zena, eta adibidez jarri ditugun, azken hilabete hauetan jarri ditugun nolabait informazio puntuetano agertu dira. Eta norbait ezagutzen zenuen, igual 80. hamarkada hasierako norbait behin atxilotu zutena, eta berak ematen dizkizu beste bosti zen. Eta haietako norbait agertzen da hurrengo astean, eta da zerbait astiro egin behar dana eta pertsona lagunduta, ze oso gorra da. Eta gero beste gauza batekin konturatu gara. Urteak pasatzen doaz, eta tortura jasan izan zituztenetako batzuk hiltzen ari dira, eta beste batzuen osasun mentala ere ez dago bere honenean. Eta horregatik ere konturatu gara importantea dela hau lehen baien egitea. Ez dezagun itxaron jende hori joan dadin gertatu zitzaiena kontatu gabe. Gizarteare kontatzen duzun honetan garrantzitsua da, gizartearen aldetik ze pertzepzio dagoela ikusten duzue gaiarekiko. Eta, barkatu, pertzepzio hori informazioan edo desinformazioan aldago fundamentuta. Nik esango nuke hemen gehiengo handi batek badaki torturatu egin dela. Azken finean jende asko da, Nafarroako 80tik gora herritan torturatu egin da. Nafarroa komunitate txiki bat da,
Iruña da bere hiriburuetako bat eta mundua zelan den ikusita apenas den herri handi bat. Danok elkar ezagutzen dugu eta beti dago norbait hurbilagotik tokatu zaiona, ez dakit, gizarteari eta esan duena, aurreko batzuk edo ez nekizkien, baina atxilotu dute ez dakit zeinen seme alaba eta kontatu ditze gertatu den. Badago halako ezagutza orokor bat, nik esango nuke horren parean ez ezagutza handi bat dagoela, eta nik uste dut behar bada sektore batzuk ez dutela edo gizartearen parte batek ez duela inargi ikusten zerbait sistematikoa izan dela eta halako edadura handia auki duela, hainbeste jenderi eragiten diola eta utzi dituen zaurien sakontasuna behar badare ez dute ezagutuko, guk kontatuta ere batzuetan zaila delako zauri horien sakontasunaren berri ematea. Talde politikoek ze paper dute honetan? Nire ustez garrantzitsua da. Azken finean, historiaren ibilguan zehar sortu izan ditugun erakundeetatik da gure buruari eman diogun antolako bat elkar bizitzeko, ez? Aurkitu dugun moduetako bat da, eta hein horretan oso importantea da haiek esateko daukatena. Adibidez komentatzen genuenaren inguruan, errealitate honen zabaltasunaren, larritasunaren eta sakontasunaren inguruan aritzeko importantea da, alderdiek badaukate paper bat gizarte honetan, eta jende batentzat importantea da haiek esaten dutena. Beraz, haiek halako aitortza bat egiten baldin badute, nik uste dut behar bada errealitate hori ainargi ikusi ez duten hainbat hiritarrek esango dutela. Bada nik uste nuena baino serioagoa, eta nik uste dut badutela egiteko bat eta itxaropena daukagu egingo dutela. Euskal Herri mailan talde politikoen aldetik ze jarrera agertzen dute? Ez dakit, bitxia da, esango nuke, bakoitza, familia politiko bakoitza nolabait esatearren bere tradiziotik dator, bere leku batetik sortua da eta ibilbide batzuk sortuak ditu eta bakoitzak badauzka bere ezaugarriak eta bere zauriak ere, esango nuke. Ordun, zentzu horretan errealitate honekiko jarrera ezberdin auki dute ere, batzuk askoz argiagoak izan dira beti aitortzan, beste batzuk ez askotan eukatu egin dute. Baina bai esango nuke, kuriosoki, alderdi politiko guztietako bozeramaileetako baten batek uneren batean aitortu egin du, hemen torturatu egiten dela. Da errealitate bat haientzat ez dela ezaguna, eta espero duguna haiekin hitz eginda eta aurrez aurre ikusita ikusi egingo dutela. Badakizu, esaten da mina subjektiboa dela. Bestearena beti da esageratua, anpatua, antzestua, biktimizatua eta norberarena jasanezina da. Gizakiok daukagun gauzetako bat da, baina minari aurrez aurre begiratzen diozunean oso zaila da ukatzea hori existitzen denik. Eta zorionez, orain arte edo hitz egin dugunaren alderdi batzuetan, zoritzarrez, baina zorionez gizakiak gara. Eta oso zaila da zure espezie bereko beste gizabanak horrekin edo gizabanak horren larruan une batean ez jartzea eta esatea, ufa, zer dagoen hor. Zentzu horretan, gure ustez lan egingo dugu haiekin eta espero dugu haien guztien erantzuna positiboa izango dela eta geroz eta positiboagoa. Eta estatu mailan, hango talde politikoen diskurtsoa gaiarekiko nolakoa ikusten duzue? Gauza bera esango nuke ia. Ezberdina izan da, baina guztiek egin dute aitortza bat, guztiek hitz egin behar izan dute, alegia behin baino gehiagotan, ez dakit aurreko urtean tokatu zen
hainbat Guardia Zibileko eta CNI-ko kideen elkarrizketa bat, CSID-ko kideen elkarrizketa bat, Mikel Zabalza, nafar torturatuaren heriotzari buruz, eta ez zioten zalantzari tarteri ikusten, bazekiten nola hil zen eta bazekiten torturaz hil egin zala. Beraz, hitz egin izan dute behin baino gehiagotan. Behar bada, parte batzuetan zailagoa izango da aldaketa hori lortzea. Horregatik segurazki importanteena izango da hemen Nafarroan lan egitea, ez den genuena. Hurbildik begiratuta min hori existitzen ez dela mantentzen jarritza oso zaila da. Eta hemen lortzen diren aldaketa guztiak adibidez, Espainiar estatuan ere ordezkaritza duten talde politikoetan egingo duela, berdin funtzionatuko duelako. Norbait baldin badoa Madrilera eta bere alderdi barruan esaten du ez, ni haiekin egon naiz, hau eta hau gertatu egin da. Oso zaila izango da horri ere ezetz esatea. Eta espero dezagun autua egingo dutena reparadoreena den eta zuzena den gauzaren erabakien aldea alegia, guazen hau aitortzera, guazen erreparatzera, eta ea guztion artean lortzen dugun hau berriro ez gertatzea, inoiz inori. Estatu mailarekiko egoerarekin zerikusia duen galdera bat berriz ere, ezkutatu nahi duten gai bat bezala ikusten duzu dela, beraientzat? Bai, klaro, da zerbait oso larria, pertsona bat hiltzea, egunetan zehar, demagun, Mikel Zabalza Nafarroan bi hildako dauzkagu torturaren eraginez, bi pertsona hiltzea, edo pertsona bat hiltzea, halako kurdelkeri mailarekin, premeditazioarekin eta oso larria da. Eta esango nuke, dauden delituen artean, segurazki larriena izango dana eta dauzka agravante guztiak. Baina gauza larriago bat da, ez dugu hiritar batek egin, hiritar normal batek egin, edo pertsonarekin ez dakize pertsona zeukana edo une batean ez dakitze realitate pertsonal gainjarri egin zaio eta egin behar izan du. Funtzionario batek egin du, alegia gizartearen zerbitzura dagoenak, gizarte hori zaintzeko berariaz eginda dagoena bere postua. Hori oso larria da. Eta ez da behin gertatu, behin entzun nion Jorge del Cura, Komite de Prevención contra la Torturakoari, ez duela dagoeneko sinisten torturatzen ez duten gizarteetan. Sinisten du tortura ikertzen duten gizarteetan. Hori ere hala da, ze ez da bakarri pertsona horrek egitea, hori gertatzen baldin bada, pertsona batek edo zer gauza egin dezaketas, batzutan zoritzarrez egiten du. Baina gero bere nagusiek eta buruek ikusten dutenen esan behar dut, hau ez dago egiterik, ez dago ez da baidatu beharrik ere. Terriblea da, eta orduan guazen egitera legeak esaten duena, eta hori ez da egin. Eta instituzioetan edo gobernu batean dagoen edo zeinentzat hori aitortzea nik ulertzen dut gogorra dela. Baina hori egin behar da, gertatu delako. Eta berriz ere ez gertatzeko bide bakarra delako, eske bestela gertatu daiteke edozein momentuan. Orain gaian zentratuz eta ja bukatuko segituan, zenbatetan zenbatuak dituzue eman ziren torturak? Ez dugu momentuz daturik emango, ze bilketan gaude eta kostatzen da, ez gaude beste gabe zenso bat egiten ari, baizik eta egindakoan erantzun egin behar da galdetegi bat, atxiki egin behar dira dokumentu judizialak, periodistikoak eta bar, eta kostatu egiten da, eta guztioi kostatzen zaigu. Gaur goizean hitz egin da, hemengo antolakuntzan gaudenokin, ze ekarri duzu, ez eski horrendik guri, geroni, antolakuntzan gaudenoi kostatzen zaigu hori egitea. Badakigu 600 pertsonatik gora direla, ez dakigu zenbat, eta saiatuko gara apurka egiten. Horren berri emango dugu aurrerantzean ere. Beno, Mikel, mila esker haunitz, elkarrizketa egiteagatik, eta espero ezagun gaurkoan ongi joatea
bilketa hau. Mila esker zuei ere bide egiten laguntzeagatik eta realitate hau zabaltzen edatzeagatik, eta nahi duzuen arte.